Sego, paseo asko zen, goziano. Atzo jentia ondo zan da. Atzo bai, Siria da. Eta bueno, ya. Jendea zu kanpokoa da. Ba, gaia zapatua eta hori. Abestu zauna horro bai, baina horro estuana oso nagile, oso zona. Bai, oso anazia. Beia da, esan, eguria, Horreko zin. Ez, etxe honga behakin eta ez. Ziren gertetu dituzte, egin dako txoletan txirbito, hori ere dako gizak. Claro, gente asko igual gazte, pero que son curiosidad, bai. Gazten dako zuta, hone ya. Asko esautu, gazte ziren. Bai, gero mambo, gozara, zapatu bat. Zenda goti jente asko. Iban egin dako behi gintzeko, guztiak gero beso. Atzo jente garo, jente asko. Eta ez, atzo ondo horrek, inona plazan eta txotintan egon gozan agintzua. Estiralean, txotintan egon gozan agintzua. Izan, azkaixea, barriko ataldan, eta horre badura. Eta, zentxean, egiten gara bezala. Linda. Guztiaria jaranda, ona eta egin. Zintzara, Hostia, zer me guztu, Txorta eta bai, da, bai. Gio goizian, goto txarangiak eta arnazitxen da bat, eta hori, bai, zintzep dia. Goizian. Guarri zeko egita, eto, egin ziren goizian. estirali. Guztora, gero gora, burreitza, gero gaztetxea, gero berrizkalera, eta... Gio, hostia, guardi izan etxeko gueltia zuen bizi jaten, oinez? Eguardiko ordu izitan itxu. Bai, atzo. Era mi grabado abierto. A ver, un minuto bateko... Pasillo express. Bueno, kamariakin, sin más. Jarraitxu. Eta betiko honi. Bai, gero hortik Osea, eser. Honekin... Pastilla jarraitxu. Jarraitxu pastilla, eta gero honet... Eta zumbora, vale, zumbera. Ya está. Vale, algora, Bai. bera. Enchufo eta dago baterixia eta ana bauka, osea, ez da beste. Zumbera biara zebez, bakarrik, zun eta jartu pastilla. Bai, eta gero hor dago kontuak, ja... Hor dago hemen? Agustin dagoen, baina ez da gira batemak ez dut gero. Honi behar punto eta nagoa, baina ni hori ez du kontrolatzen. Baina, norbatxe zuten duzu? Porque hor pantalla itxin, komisioa moztu duzu, zati ezak beste irten hortik, urrenko partiduak indikau, berriz aktibau, berriz... Norbatxe zuten duzu? Bai, hau zen dut. Ez da hau grabatzen dago da. Hau grabatzen basa hemen, grabatuetan dago da. Bai, atzo egun ez dago txea, Lopixu batin eta jendea berriz. Ambiente, zegoan, gero, eguel duena, haitxarri nese gara, eta aterri. Gero goizian beba, aterri izkixidan, eta gero jaten izkixidan. Ekaina, ziren zaixak, dutxe maiatu. Baina, bueno. Eta gero fresko. Eta konturatzen, etxondan, goizian, eta esan enteratzen. Gero, nire batzalen ez da gizare dukeratzen, Esan guztian, oinez etxera toke, handik alizo, oinez, gero egoizian eguak izan eta gai hor, egoiko zara, zaita, zuke ondo guztia. Pintxo batzu jaten, zezeraten, guztia.
bihar goizean, zapatu goizean, paseo gazen eta kanpoko jentea bezo, batzuk zipagar informatzoko Estira goizean, pasa? estira, zapatu goizean. Gure onduan zen mai baten padrean, esango jozkia etxezien, az batzuk. Eta zen, mai baten, nahaztuta, lehuzekua, aiakoak, hori eta onertua. Hau edo ondo, zera mundu osate zuen, hai. Guys. Venga acá, seguir, seguir. Vai, fuerte, vamos, hondo. Erditxik. Argi, gaitzarri, segi, defensara. Ondo xo. Ondo, Sultane.
hau dutzen da? Audioa. Bai. Venga, seguido. Hola. Txalako ez dira nire. Bai. Ez dut ikusi. Patinetan dara. Bueno, nire bunda pasti botea. Patina. Ese, pum. Patina.
zera. Bi, baina igual ez dira eta bat. Normalian bi, Venga, segi Burrukan, segi. Daio, fuerte. Venga, Udane. Cago en la leche. Mira, Udane, va, hondo. Eso es, deja que atacar a Michaelnes. Casta en la ¿Dónde pues una ciudad? Memoria zailitzen, Hori da, tiempo muerto, minutu bat. Hostia, esto es verdad. 2 minutos y creo que tenga parecido cada vez jugando, ¿no? 2 minutos son 2 minutos. Me tocaba la ropa, algo, porque son varios. Eso funciona. Tiempo corrido ahora, se quita el árbitro, igual va para el Orduan honen alde polegazioa. Bale, eta zer egin ez, y horren parita. Eta zehatu da bat 0, bi, Paso ona gutxin da, ezta? Ikusten da erakolezen da dela, beixau, eke gurriak ez dira sortzen dira. Ja. Enteratzen da batzuk emetan alzatu da. Gurriak, ekaitz, urko, aiurko honek bai, baina gero besteanak enteratzen da dela, maitxo dira. Pero bueno, orduan bakarrik puntatu dira partidu. Azpira zautzen dira. Bai, ez hori da, niri ebe, zahartu eta magrebe, pertsu dira. Azpira zautzen. Claro, ez da kixi ezena.
dale. Ahí voy. Ayur, va, venga, va. Lagondo baina. Lagondo. Ayur, lagondo. Segi udane. Segi. Ayur, va. Bota. Un segundo. No. Bai, Rusia, bai, Rusia, bai. Bueno. Protesta.
Grabatzen da? Bai.
equipo. ¡Ánimo! Venga, guys. Seguido. Condurco, seguí. Tiro. Izquierda. ¿Dicho qué es? ¿Dicho qué es? Venga, venga. Venga, guys. Venga, Jon. Ja, Jon. Hori sartu, segi. Apa. Venga aurrera, guys. Zu bakarri, venga aurrera. Venga, zutik. Bai. Venga, guys. Zu bakarri. Seguido. Segi. Venga, vuelta eta gol. Ui, oso ondo. Oso ondo, guys. Va, Jon, venga, ánimo. Venga, guys, seguido. Segui. Ah, está asustado, Vale, espera.
Adi, Bellosa, esto. La Bellosa, tío. Asturias. La Bellosa. La Bellosa. O sea, Asturias. La Bellosa es normal. Asturias es mala ya. Hostia, ¿qué? Bueno, la Bellosa baina Asturiasekoa ez, nire Miranda onduan. Araba. Justo azkenengo Berrisa, Berrisa sartu horretik uste, Bellosa eta gara Aranda dago, Aranda ez Miranda, batatik, Miranda. Honetik dira, Bellosa dira. Va, patina.
Tipo clavo, hola, Tipo bergako jaixa. Pero la unidad de hoy. Ayer me lo si no está. Ahí. Ahora hay que escoger más. Venga, guys. ¿Dónde caes? Venga, guys. Seguí, seguí. Venga, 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 patina. ¡Órida! Venga, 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 venga.
Zea jor. Zea uka ba. Partido. Zea uke ba. Bueno, badauke... Impotentzia. Belauna. Eta gero petada, eta gorrua, eta